Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Oronozera hurbildu da. Bertan, Gaizka Oteizarekin elkartu gara, eta berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Natalie Izagirre elkarrizketatuko du. Eta gaurkoan, gazteratu saioan, Oronozera hurbildu gara, bertan Gaizka Oteizarekin elkartu gara, bertako gaztea, herritarra. Arratsaldeon, Gaizka? Txaldeon. Konta iguzu, non gaude, Oronozen? Bai, hemen, Oronozen kokatzen gara. Oronoz edo Mugaire izaten da, ez? Oronoz Mugaire, normalean bi egerten dire, batzu Mugaire ertote bakarri, baina bai, Oronoz Mugaire da berez. Eta non dago kokatuta Oronoz Mugaire? Hemen dakinez denentzat, Iruñerriko batentzat adibidez. Azkenean, Oronoz bastango, azkeneko herria da, hasten bazara Amaiurretik eta Lemizkoa etortzen bazara Iruñetik. Eta kokatu egirra, nik uste leku estrategiko batean, ze 40 minutora gaude Iruñetik, 40 minutora Donostitik eta 40 minutora Baionatik. Euskal Herriko hiriburu garrantzitsuenetik hurbil, ez? Bai. Da. Populazioari dagokionez, zenbat pertsona bizi dira bertan? Populazioa orain txeberian ez esakto ez dakit, baina nik uste 800 bat bizi diren Oronozan. Eta gazteak hauetatik zenbat izango ziren? Hoietik, kontuten hartute gaztegun egiten duguli bestetan zebat elkartzen gare, 50, 80 bat gazte egon gara. Bertako gazteak, behin ikasketa bukatzen dituten eta hola, edo ikasi dutenen unibertsitatean, bilatzen dute herrira bueltatzea edo zein dago hemen? Azkenean hori da betiko zailtasune eta etxe bizitzan arazoa eta haundie da, orduen normalean lanare, baina baztanen arpatzeko eta ez da erreixe izeten. Orduen badire gaztea bueltatu direna, baina badugu lagun bet Gasteizen, bertso bat ora Iruñera gandela, bertso batzuk ere igual Lesakaldera. Azkenean zaila da gehien bat, lana eta etxe bizitzan arazoengatik berriz herrire bueltatzea. Gero aztertuko ditugu, zeintzu diren dauden zailtasun horiek. Herriaren inguruan galdetzen segituko dut. Herriek badu bizitza? Azkenean gainera herri hau pasa baite beti karretera herrien erditi pasten da, eta hor dugu bertizeko, eta egerran bizitasune bada. Eta gero bertako gaztiak ere azkenean herritik ibiltzen gara, eta nahiko herri bizia da. Orain ikasketak, bertako haur eta gazteek zaukerak izaten dituzte ikasteko? Hemen, azkenean, aurreskola hemen badugu, Gibeleko aldean, eta hor 12 urte arte hemen egoten dire, eta gero lekarozera, edo normalean lekarozera izaten da, orduan bertan ikasteko aukera bada. Edo formazio profesionala unibertsitatea egoteko, hemen ere bada aukeraren bat, edo Iruñerrian, edo no izaten da? Normalean, unibertsitateko ikasketa, eta goi-mailakoak gehienak ere, kentzen laboralen badela eskaintza, baina bertzenaz operara edo Iruñera, o Donostire, o Gasteizera, azkenean unibertsitateak hiriburuetan daude. Eta hizkuntza ereduetan, hezkuntzan, zein izaten da aukeratuena? Euskeraz ikastekoa edo? Bai, normalean azkenean baztaren biztanleria gehiengo ezerteatik dena euskaldune da, euskera solasten du, nahi baino gutiago, baina solasten da, eta euskeraz ikasteko bada. Eta orain lan eskaintzai buruz, bertako gazteak zaukera izaten dituzte lan egiteko? Azkenean baztaneko idu txarra, txarra eta ona, alde batetik industria ez dago, orduen hau dena dugu, baina horrek ere kartzen du lana biletzeko orduen kanpora gan behar izetia. Eta orokorrean lan motetan ere bai, berdin harraten da ez, ze lan motan dauden? Bai, azkenean gaur egun gero eta gehiago espezializatzen gara gaztiak. Orduen hemen dauden lanak gehiago dire nekazari lanak edo lurrakin lotute dauden lanak. O basogintzakoak edo, eta kasuten unibertsitatean karrera bat ikesite gero hemen gelditzeko lan eskaintzak ez dire... Murritzak ez? Ez dire anitzek, gauze pentsatzean dago, ere bai, erran nahi dut azkenean dena pentsatu eta lanak hartzea edo lan nahi duenak hemen, originaltasun bat manta edo zerbait,
igual lortzen alda hemen sortzea lana. Baina oraingoz, zaila dago. Herriko gazteak elkartzen zarete? Herriko gaztea bai, normalean, hastez igual gutxiago, azkenean bakotxeak bere lana izatekin eta igual turno diferentiak eta ez da inbertze igual hastez herrien hola bizitza egiten, baina aste burutan eta normalean beti elkartzen gara. Eta gelditzoren arrazoia zein izaten da? Azkenean, hastez kanpora gaten dira igual batzu lanera, turno desberdinek, orduan koinziditzia lagunekin zailago izaten da. Eta orokorrean, bai Oronoz mailan, bai Basta mailan ere, gaztediaren elkartasuna badagoela erango zenuke? Ba, nik uste gaztiak elkartzen garela, kusider edozin borroka aurrera eraman behar delik edo Bastanen gaztia kanporatra da. Euskerakin bezala nahi baino gutiago, baina nik uste elkartasun eta inderra badela. Eta ze mugimendu aurkitzen ditugu bertan? Bueno, badu adibidez, Bastaren gazte asamblada edo talde ekologista, gero badire hilbeltzauka liburu taldea eta urtarrian iten dutenak, eta azkenean nik uste bizitze badela. Gaztetxeare badugu. Bai, gaztetxea Elizondon. Eta ze gazte ekitaldi antolatzen dira urtean zehar? Hemen Oronozen konkretuki, normalean, izaten da herri gehienetan bezala bestak, eta inautiak izaten diola antolatzen dire gauz potentenak, horiek izaten dire, normalean. Eta gero Baiara mailan? Baiara mailan azkenean, batugu feriek edo, bestakin lotuta daudenak, adibidez izaten dire feriek edo Elizondoko Bastandarren biltzarra eta ekitaldi horiek, eta ez dakit, gehiago. Orain, hizkuntzari dagokionez, normalean, zertan solasen zarete, bertan? Gu normalean lagunekin eta euskeraz. Egi da, erdera sartzen dela, nahi baino gehiago igual. Gero Oronoz ere beti izen da pasako herri, Orduan, igual, erdaldunak ere egon dire, edo ohitura izen da erdera ziteko. Orduan, beti hor dago borroka, Euskal Herri beti dago borroka euskera eta erdera, Baina, orokorrian ikuste euskeraz iten dela. Eta kirol eta kultura arloan zaukera ditugu? Hemen Oronozen gehiena, azkenean izenta badu mendiek eta lastergaitera edo bizikleta gehienak hortan ibiltzen gara. Gero ere bai da, pandemian, nola ezin ginen mugitu eta ginen hartu bajera bat bezala lagunek eta gimnasio txar bat egin joan. Eta, bertzenaz badir ere bai, dantzako taldea eta dago. Eta gero pilates edo batzutan ere antolatzen dire, elkartzen bada jende kopuruet. Hoi Oronozen? Hoi Oronozen bertan, bai. Eta gero Baiarak berak ere emateitu bertzaukerak, ez? Hoi da, bai, azkenean Baiaran eskaintza bada, bai. Eta aisialdia pasteko, nola pasatzen duzu orokorrean denbora librea? Guk orokorrean o mendire gaten gara, edo gero egia da Oronozen ohitura dagoela ostature gateko eta ostature elkartzeko. Orduan, normalean, hori izaten da lekue elkartzeko denak, eta hortik abietzen gara beti norapait edo hor gelditzen gara. Eta bestagun batean berdina, ez? Lehenbiziko ostatuen gelditzen zate, eta hortik... Bai, hori da, normalean bai. Normalean, ohitura hola izaten da, ostatuen gelditu, eta nafaldu edo, eta gero hortik. Eta nola eta gaten zate hemen? Hemen nola besteitera? Hemen azkenean, leku handitzetara bai, Bastanen leku guzietan, edo Iruña aldera ere bai, o Iparraldera edo Gipuzko aldera, azkenean besteiteko mugitzen gara, bai. Hasieran erran duzuna, ez? Leku estrategiko batean zaudete. Hoi da. Hortako ere bai. Bai. Orain, gazte aldarrikapenen inguruan ariko gara. Gaizka, zure ustez orokorrean zeintzuk dire gazte dituzuen kezka nagusia momentu hauetan? Nik uste momentu hauetan direla lana eta etxe bizitza. Dire momentu ente gehiena. Lehenago aipatu duzu, ze zaitasun daude etxe bizitzai dagokionez? Oronozen adibidez, Oronozen badire Nafarroko gobernuen etxeak, utxe daudenak. Gero Oronozko kuarteleko guardia zibilek ere etxeak duzte hemen, Nafarroko gobernuenak. Eta nik uste horien kudeaketa onginez gero, adibidez Oronozen konkretuki gaztiak gelditzeko etxe bizitzak bat dire. Gauzea lehentasun ematen zaie batzui edo lehentasun ematen da
etekin ekonomiko batei, eta ez bete behar edo hutsune sozial batei. Eta aldarrikapenei dagokienez, baduzue baten bat hemen pendiente? Aldarrikapenen bat? Hemen nik bai, beti kejatzen gara, adibidez Nafarroko Gobernuan errandutena etxe horiek, badire batzuk urtetan hutsek egon direnak, eta adibidez Guardia Zibile bizi direnak ere, nik uste hor planteamenduetik marko zela, ze Elizondo berez badute parke bat, haiendako, orduan zentzortan nik uste herriko emartzaiela lehentasuna, eta ez kanpokoi. Orain galdera pare bat egingo dizkizut kontzientziazioaren inguruan, alde batetik aldaketa klimatikoa eta ingurugiroan inguruen. Zure ustez, gaztediak badu nolabaiteko hartuarik gai honen inguruan? Nik uste baiet, sortu gara garaibetian ja gizartean aldaketa klimatikoa ja presente zaona eta diskursoa ere bai. Ege da normalian sistemak hartzen badu diskursoa aldaketa klimatikoa konpontzeko diskursoa normalian etekin betendako da. Orduan haunditzetan ez da bide zuzena, baina nik uste kontzientziazioa bai badela. Eta ze mugimendu aurkitzen ditugu hemen Baztanen edo Oronozen gai hau jorratzen dutenak? Adibidez, talde ekosoziala Elizondo elkartzen dira. Adibidez, hor bai dago. Lehengoan ere intzuten dinamika bat, gainera, bizikleta martxa bat, eta pixket erakutsi nola konpontzen den bizikleta bat, eta bizikletan garrantzia mugitzeko. Baztan bezalako lekuetan gainera gehiago. Azkenean, distantzia bada, baina nik uste azken dena kontzientziatzea dela. Eta lagun taldean, lagun giroan, egunerokotasunean suertatzen dire gai honen inguruko konversazioak? Bai, eta gero egia da, solasten dugu eta gai bet kezkatzen duena da, zekusten da, azkenean aldaketa badela edo, bepin zerbait ari dela pasten. Baina egia da gero kontradizioak ere batugu, herrietan kriston ohitura dugu kotxe hartzeko, eta igual ostature kotxeak gaten gara, eta beti badire kontradizione batzuk sortzen direna gure artean. Orduan bai, beti egoten gara bueltaka gauz horiei, eta batzuten gauz batzuk ongi tentugu, eta bertza batzuten kontrakoa. Orain galderak berdinak egingo dizkizu, baina genero berdintasunan inguruan, ze ikuspegi duzue gazteok emakume eta gizonen eskubide berdintasunan inguruan? Nik uste, nire kasu bepin, teoria badakit edo badakigu, arazo bakarra da praktika patu behar dela. Berdina ez, aldaketa klimatikoarekin berdina eraten zuen berdina. Bai, berdina, nik uste teoria badela, gauza da praktikan patzea, falta dela praktikan patzea. Eta hau lagun giroan edo gazten artean gai hauek ateratzen direnean, zer hartzen dena? Bai, solasten dugu eta izan zen gainera aurtengo neguen ginen maskulitate tailerrak, eta egon ginen, elkartu ginen 8 gazte edo, solasteko eta berdin, azkenean hitzak ekintzi gabe, utxalian gelditzen da, eta zentzortan uste dut pausoa mabarra dela eta dela praktikan patzea, ni lemizkoa. Orain gaiaz guztiz aldatzen, Gaizka, zure ustez, Oronozeko txokorik politenak zintzu dire? Nik uste, eta akaso bat haundia da Oronozera tortzen dira jendia, normalian bertizera sartzen dira, eta berez, adibidez, zigaldera hartzen duzu mendien, eta kriston paraje polite dago. Gainera Oronozek badu berezitasun bat edo, herri bajuena da eta mendien nahiko hurbildu. Orduan, normalean Baztanen herria handitzetan segido kriston maldan hasten zara, eta hemen buelta bat mateko ez duzu kriston esfortzu egin barrik, eta bista polite ikusi. Kasuman Gaizkaz, bertizek publizitatea hartzen dugu, orduan, igual, gabe gelditu gara. Ba, ez dut uste. Eta herriko urtean zeharreko egun seinalatuak zintzu dire? Nik uste egun seinalatuena bestak eta inauteak. Gehiago inautea besta baino, horiek dira hola potentenak edo. Horan, zuk gomendatu beharko zenuen, izango zen inauteak tortzeko, kanpoko batei? Ez, kanpoko batek gomendatuko nien ez tortzia. Eta kanpoko batek, Oronoz ezagutzen ez duen batek, zuk zer erango zenioke zure herriari buruz ikus dezan zein den Oronoz duen xarma edo zergatik dena espeziala? Oronoz duen xarma, errandutena, aparte de leku estrategikoan dagoela, gero herri betek duen bentaja, herri betean azkenean dena zauntzen gara, eta horrek sortzen du halako
lagun talde bat bezala, eta azkenean gu pertsonak taldean egoteko sortu gara, eta ez banaka, eta gero eskaintzen dena da bistak. Naiz eta herri ez den munduko lekuik politena rekta bada azkenean, eta kuartela ere hor dago, baina berez gero eguzki sartzeko eta adibidez, eguzki ikusteko nola sartzen den eta ez da leku bat tretxarra, badira arras leku politek. Eta kanpoko lagun batei ere bai, plan bat antolatu behar bazenioke, egun bateko plana, zer eskainiko zenioke? Nik mendi buelta bat ingo dio, lebizko, herriek usteko, bai barnetik eta bai kanpotik. Gero bazkaltzera gonbidatuko nuen Urgainen edo bertze pistun, bi ostatu batugu. Eta gero atxaldean baratzera eramango nio niri laguntzera. Gauzu lana? Bai, hola erakutsiko diot eta berak zerbait mateko, bueno, baratzera eramango diot laguntzeko niri. Vale, eta orain ja, galdera motz batzukin bukatuko dugu elkarrizketa, zuri hobe ezagutzeko. Gaizka, bideatzea gustoko duzu? Bideatzea egerran enaiz haunditzatra, bueno, ganaizenetan ibilinez Euskal Herritik edo Espainia aldetik, eta Frantzian zerbait, baina... Eta baduzu leku baten bat gustatuko litzaizuke nahi batea etorkizunean edo? Bai, adibidez Bretainara eta Uruguaiera ganaiko nuen, eta gero Rusiara ere bai, jake dena kontra duen, gabarko gara. Eta egun bateko ateraldietan, hondartza edo mendia nahiago? Aukera mendie. Eta hiria edo herria? Herria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Ba, nik uste bizitzen zaren, bizitokia gehiago bizi moduak. Eta bizitokia bizi modu bihurtzen baduzu, gehiago. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Eske sekretua erten badu ja ez da sekretu izango. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Egoera bat, pentsatzen dutena eta erran. Irakurtzeko liburu bat? Mario Benedetti Primavera con una esquina rota. Filme bat? Jack Nicholson agertzen den bat, uste dela alguien voló sobre el nido del cuco. Eta zaletasunak? Zaletasunak kirola, irakurtzea, bestare bai, igual nahi baino gehiago. Eta orokorrean, oiek. Ez dago gaizki. Bueno, Gaizka, mi esker hauniz gaurkoan zure herriko ateak irekitzagatik, kontatzagatik pixkat bertako kontu ezberdinak, eta bertze bat arte? Ja, placer bat. Kaixo, zer moduz? Kaixo, oso ondo. Bueno, Natali, zu Neona Band taldeko kidea zara, ezta? Baina Neona ez da berez sortu berri den taldea. Konta iguzu hori nola izan den? Bai, bueno, Neona izan da pandemia ostean gure lehen Natali izan taldean eraberritze bat bezala, ez? 2018 ez dona okerra seginan Natali taldeakin, eta, bueno, izandako aldaketa batzugatik eta bigarren diska prestatzean nolabaite gure konposatzeko eta lanien aritzeko modu aldatu zanez, pentsatu genuen ideia ona izango zala izen aldatzea, ez geniolako zentzu asko ikusten azkenean ere bakarkako proiektu bezala jarraitze horri, ez? Eta, erabaki genuen Neona izena jartzea, eta, azterotik berriro hastea nolabait. Orduan, Neona proiektu hontarako mundu berri bat diska nolabait lehenengo diska izan da, ezta? Beraz, aurten atera da, ezta? Okerez banago. Kontaidazu pixka bat diska honen inguruan. Bai, egia esan, Neonan lehenengo diska da, guk askotan esateko, guri bigarren diska baino, berez, Neonantzako lehenengo diska da. Eta, grabatu deu urtebeteko epe baten barrun, pandemiagatik ez genekin ziur noiz kaleratu halko genuen diska, eta orduan erabaki genuen pixkanaka grabatzen jutia. Eta 2021 urtarrian, uste izan zara lehenengo grabaketa, 3 kantu grabatu genituen. Gero aurrerago apirilaldean beste 3, eta gero urte bukaeran azkenak grabatu genituen, eta diska osatuta gelditu zen, eta azkenian atea da, urtengo
martxoa amaieran esango nun. Ez data exacto gotzen, baina bai, izango nuke baietz. Eta zer aurki dezake jendeak diska honetan? Bueno, nik uste estilo guztitako musika. Egia esan, beti esan izan digute eta gure hola identifikatzea ez gea talde bat estilo asko jorratzea gustatzen zaiona, ez gea kokatzen estilo bakar baten, eta hori gustatzen zaigu. Agian jendeantzat arraro izan daiteke, baina bueno, nik uste diska entzuten jendia kontuatuko ala ez, kantu batetik bestea pasata, batzutan emateu talde ezberdinek entzuten naizela ez, baina ez denetan gugea eta tanak dia neonan parte. Eta hoxe, estilo guztietako kantak, oraingoan Natalikin alderatuta dantzagarrigoak, esango nuke, eta igual elektronika edo, behintzat teklatu soinu gehiago daukana edo presenteago da ona, eta hoxen. Eta orduan estilo ezberdin asko aurkitzazkegu ez da, baina zer esango zenuke nolabait diska hau edo neona bereizgarri egiten duela? Galdera zaila. Esango nuke, nik uste igual, bai ausardia izan deula, edo dakaula, bai igual Euskal Herrian hain oikoak ez dian musika estiloak lantzeko, gehien diska hontan ez kantu batzuk gospelai heldutakoak izan dira, edo bai, Jackson 5, Michael Jackson ez, behaien antzeko musikakin saiatu gehala, eta igual hori izan daiteke bereizgarria eta baita ere teklatuak dakan presentzia. Igual normalian gitarrak edo izateu gehiago eta hontan esan deu benga, teklatua emango jo presentzia gehiago. Eta berez denbora gutxi darama kalean, baina horrela lehenengo biztan zein esango zenuke izan dela jendearen harrera? Nik esango nuke ona, behintzat ingurutik eta gehien bat gertukoen gandik entzun deuna oso positiboa izan da. Gehienek, nahi behintzat esan diatenez, neona proiektu bezala eta diska aurreko baino gehiago gustatu zaie. Eta hori kontzertutan bai izan deun harrera oso ona izan da, jendia dantzan eta gogoakin topatu deu, eta orduan oso pozik gaude. Eta proiektu honekin hasi zinetenean, helbururen bat zenuten edo zerbait kontatu nahi zenuten? Nik uste ez genola helburu zehatzik. Beti sorkuntza lanetan gabiltzanean kontuatzen naiz behintzat. Batzutan ez, taldeek baukate ohitura hori helburu bat jartzea, honi buruz idatziko da, eta orduan istorio bat kontatu. Gure kasuan izan da, momentuan sortzen jundan proiektu bat, egia esan gehiegi pentsatu gabe, eta kantuak idazteko garaian, bai kantutan jorratzen gaiak eta bar, momentu bakoitzan, ni behintzat nik idazteitutenez letrak, momentu bakoitzan sentitzen unan inguruan idatziet, eta nolabait pixkat terapeutikoa izan da, netzako baina ez du izan norabide definitu bat. Pixkat momentuan sentitzen unan inguruan, jonda. Eta noretzat dira abesti hori, nor disfruta ditzake abesti horiek entzuterakoan? Nik uste edo nork, ez? Entzun dut, normalian gazte edo helduentzat izan daiteke, baina baita ere inguruko gandik entzun dut, behaien aurrei ere asko gustatu zaiela. Eta nik uste pixkatala edo nork entzun dezaken musika, eta, gustagarria dela denentzat, eta letretan nik uste baita ere, asko pertsona asko eta adinez berdinetakoak identifikatuta sentitu daitezkela. Eta zein da orain zuen asmoa? Oraingoz, gure asmoa da zuzenekoak ematea, eta printzipioz, gure birakin jarraitzea, aldan arte bentzat, eta gero pentsatzet beste disko bat prestatzea, neonan bigarrena izango dana. Eta, uste behiazu datak esango izkizot dazkauna kontzertuena. Datorren astean, 14an, Durangon sormenek antolatutako ekitaldi bat egongo da, eta Galdakaon kontzertu batzuk antolatu dituzte eta bertan izango gea, arratsaldeko 6tan, ez bana oker. Gero horren hurrengo astean, maiatzak 21 Lazkaon izango gea, eta horren hurrengo asteko ostiralian, maiatzak 27 Tolosan Bonberenean, eta ja bukatzeko ekainak 9 Donostien izango gea doka. Eta oraingoz hoiek, Lazkaon.
Eta garrantzitsua ere non entzun dezake jendeak diska berri hau. Bai, diska, plataforma digital guztietan dago, bai Spotifyen, bai iTunesen, YouTubeen bai entzun gai dazkau kantak, eta hoixen, nik uste hoietan. Eta, ja amaitzeko suposatzen dut oraindik goiz dela galetzeko, baina hurrengo proiektuei begira ez dakit asmo bereziren bat daukazue edo ideiaren bat buruan edo oraindik esan bezala goiz da. Bai, nik uste oraingoz goiz da, eta jarri pentsatzen beste proiektu baten, ez gara hasi kantu berrik idazten ez ezerrez, oraingoz diska honetaz disfrutatu nahian gabiltza, eta hori, kontzertutan zentratuta zuzenekotan gehien bat, eta hortan gaude. Eta orduan zer esango zenioke jendeari nolabait animatzeko zuen kontzertu batera gerturatzera? Bueno, ondo pasan nahi badute eta zuzeneko musika ona nire ustez, eta mereziduna, kalitatezkoa, entzuteko, gure kontzertutara etortzeko, eta seguru disfrutatuko bela. Bale, ezakit zerbait gehiago kontatzea edo gehitzea gustatuko litzaizuken? Ez, beste gabe, plazer bat izan dela galdera hauek erantzutea, eta espero dut jendeak mundu berri bat diska entzungo dula, eta beren iritziak entzuteko irrikitan gaudela. Bai, hori da, jendea animatzen dugu hemendik diska entzutera eta kontzertuetara joatera noski. Hori da, eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur. Aio. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.